Jaialdi ehundegi txiki baten izena da, eta Bizkaiko Foru Aldundiaren erroldan eskulangintza jarduera gisa inskribaturik dago. Maria Jesusek eta Jose Luisek orain dela 12 urte asmatu, sortu eta inauguratu zuten, eta Arbaso elkartearena da, eskulangileak biltzen dituen elkartearena alegia. Euskal Herriko jantzi tradizionalak eskaini nahirik, ehundegiak iraganarekiko lotura aldarrikatzen du, baina aire berri bat ekarri du berekin. Kolorei bere biziko garrantzia ematen die eta. Jaialdi da, tailer bat, oindala 12 urte, hasi ginen erropak egiten. Ze erropa? Euskal erropak, eta sortu gendun tailertxu bat, artesaniako tailertxu bat, ze, klaro, erropak inbidiez ganoraz. Eta orduan, oindala 12 urte, hasi nintzen neure gizonagaz, eta gero, jungara apurkan, eman gauz. Jaialdik jantzigintza eta joskintza pertsonalizatu egiten ditu, eta esan bezala, koloreen alde egin du. Kolore beltzari protagonismoa kenduz. Garai batean, beltza zorrotz loturik baitzegoen doluminarekin. Ona etorten direnien, neskak eta mutilepe traje bat egiten edo hori, eurek ekarten dabe, idea ziozer ekarten dabe. Gero, nik ikusi biot be zelako edan, bai mutile edo bai gizona, edo Andrie bada edo hori, ikusi bira. Ze kolore doiekon eta dana. Orduen, patronagie baina ez da bardin, neskato bateri edo neska bateri, argaldauen bateri eitxie edo potola bateri eitxie. Orduen, aldatu biot dana, etxura eta dana, eta kolori bai asko ikusi bida eta mangak eta dana, hori da nori ikusi bida. Patroiek eta, guk egiten duguz, hemen konpontzen gara danakin. Jaialdin jantziak egiteko era askotariko lehengaiak erabiltzen badituzte ere, kotoia da erabiliena. Telan materizela, izaten da linue eta algodoie asko izaten da, eta asko eskatzen doztie linue, hori bestxue, blanko roto esaten dana, horrek alkondara geratzen direz oso dotore. Baina lanpilo batekin, klaro, horrek espezialet direz, Eta gero, espezialentzako izaten direz brokauek eta holan pizkate berezitxu hauek. Gaur egunien, tela brokauek eta ez dire topeta. Ibili biozu, asko eta danien begire eta hori, lan asko moten dozku. Telan gauzie dau, geru atxarro. Jaialdin prestatzen duten eta merkaturatzen duten produktuaren 3 segmentuak modu oso grafiko batez azaldu dizkigu Jose Luisek. Guk 3 maila lantzen ditugu eta 3 merkatu mota ditugu. Hau da, merkatuko 3 segmentu ditugu jomugan. Sukaldaritza jarriko dizuet adibide modura. Sukaldaritzan eguneko menua eskaintzen da eta gutxi gora bera hau izango litzateke. Badauzkagu asteburuko menuak eta gutxi gora bera hau edo eskuan ditudan jantzi hauetako batzuk izango lirateke. Eta 3. segmentuan, euren jantziak personalizatu nahi dituztenak egongo lirateke. Hau da, kartaren arabera bazkaldu nahi dutenak, eta hori aldameneko erakusketan daukagu. Koloreari dagokionez merezi du gauza bat esatea. Duela 10 urte merkaturatzen ziren jantzi guztien 180 beltzak ziren, dolua adierazi nahi zuten familientzako izaten baitziren. Gaur egun berriz, jantzi guztien 180 koloredunak izaten dira. Lehen segmentuaren kasuan, produktua xehekariei eskaintzen diete. Beste bien kasuan berriz, beharrezkoa da jaialditik pasatzea edo Jose Luisekin eta Maria Jesusekin harremanetan jartzea. Gure jantziak alde batetik xehekako sektoreari saltzen dizkiogu, eta hoiek azkenean kontsumitzaileei saltzen dizkiete. Baina herri baten erdian gaudenez, erosketak egitera gugana zuzen jotzen duten bezeroak ere baditugu. Hori bai, kartaren arabera eskatu nahi duenak ona etorri behar duen kargua egitera. Kanpo merkatuan aukera hori ez dago, bezeroak ona etorri behar du.
Txukun lan egiteko, Jaialdik konfiantza osoa du bere lantaldean. Bestalde, talde horrek oso aldaketa gutxi izan ditu ehundegia zabaldu zutenetikora. Gu geure lantaldea gabe ezkinateke deus izango. Maria Jesus gure ehundegian oso garrantzitsua da. Funtsean bera arduratzen baita jantziak diseinatzeaz eta ekoizpena zuzendu eta ehundegiko lana koordinatzeaz. Gure lantaldean Maria Jesus eta biok ez ezik beste 3 pertsona terdi ere badaude. 3 pertsona terdi esan dut, 4. pertsona hori goidenboraldian baino ez baitugu kontratatzen. Talde honekin 7 urte daramatzagu lan egiten gutxi gora bera. Lantegiak produktu berriak ere eskaintzen ditu. Baina Euskal Herriko eskulangintza tradizionalak jarraitzen du ehundegiaren arima izaten. Gu eskulangintzan aritzeko bokazioarekin sortuak gara, eskulangileak gara, eta Bizkaiko Foru Aldundiko erroldak hala frogatzen du. Eskulangintzan inskribatuta baikaude. Gure errolda zenbakia 200 da. Orduan alde horretatik ohiko eskulangintzatik oso urrun ez gaude. Bestalde, eskulangintzaz ari garenean, ez dugu pentsatu behar duela 100 urteko jarduera batean, dena eskuz egiten eta. Esaterako hemen makineria badaukagu, mozteko tresnak, josteko makina automatikoak eta bar. Guk jantziak egin eta ekoizpena bideratzeko orduan, gaur egungo jantzigintzan erabiltzen diren sistemak eta metodologiak hartzen ditugu kontuan. Beste eskulangile batzuk ere eurenganatzen hasi diren txartel baten bitartez, Jaialdik produktuaren jatorria ziurtatzen die bezeroei. En el tema de etiquetaje, Etiketak jartzeko orduan, nongo merkaturagoa zen eta norekin lehiatuko garen izan behar dugu gogoan. Normala denez, merkatu horretan gu eskulangileak garenez, beste ehundegi batzuekin lehiatu behar dugu, eta gure eskulangintza maila bera ez duen jendearekin aritu behar dugu lehian. Horregatik, gure produktuen azken prezioak baliteke beste batzuenak baino pitin bat garestiagoak izatea. Hori dela eta, beharrezkoa edo komenigarria iritzi diogu gure produktuak etiketa batez bereizteari. Etiketa horrek Euskal Herrian egina dio, hau da, produktu hori edo jantzi hori Euskal Herrian egina dela ematen dugu aditzera. Ehundegiaren ondoan Jaialdik lonja bat dauka, eta egiten dituzten jantzietako asko bertan ipintzen dituzte erakusgai. Hemen, Maria Jesusek gogokoen dituen jantzi batzuei buruz hitz egin digu. Eskulangile guztien modura, hark ere baditu pieza kutxun batzuk. Honi erakutziko zuaze, eskontzarako eta zeremonizietarako erropa berezizek. Honeti ez erropak, pizkatxoa gehiago kostatzen dienak, eta lehen esantzu eta moduen, linozko alkondarak oso ondo geratzen dire, ze politxe dien, honetari ez nerbizuek eta gipurrek dauko ipinitzamen, atzien lotzen da, mangatxu ebe, luz zeitzen jako, eta holan. Hau da beste bat, segun Andrie zelako edatorren, potolatxo badator, borden ez dut ipintzen hori askoti, ez base, holan ipini, eta asko edotoria geratzen da. Da, hau izango litzateke, nobixo bat, ero haitxibitxi edo lan izen aldeue, bai. Alkondari behitu hemen beba dauko oso horrek ipinitxe tablatxuek, hemen beba tablakin da holandareie, da. Honek izin bidau, ondo inde. Jaialdik ospakizunak eta jaiak bizitzeko beste modu bat eskaintzen du, zalantzarik gabe. Eta gainera, jantzi guztiak Euskal Herrian eginak direla bermatzen du.